Lo que ha de venir ya ha llegado. Es una exposición que habla del presente, del tiempo que están viviendo las sociedades occidentales desde el inicio brutal de la crisis que ha sumido sobre todo a los países del sur de Europa en una situación bastante insoportable. Es una exposición que podemos considerar, sin embargo, optimista. Ese lo que ha de venir ya ha llegado, no es el apocalipsis, sino, como pudiera parecer por una frase tan contundente, sino los cambios, las nuevas maneras de intentar forjar una sociedad distinta. La exposición se divide en tres grandes capítulos. El primero, reactivar la utopía, en el que retomamos, por decirlo de alguna manera, lo que fue la primera parte de esta exposición, en Sin realidad no hay utopía, donde analizábamos qué eran los elementos reales que nos permitían forjar nuevas sociedades. En este caso, ese reactivar la utopía se va a fijar fundamentalmente en proyectos de artistas de los años 60 y 70 que desarrollaron nuevas formas, digamos, de pensar un mundo diferente, tanto en la arquitectura, en las relaciones sociales, en distintos aspectos de la existencia. El segundo capítulo, la modernidad, un proyecto inacabado, responde a esa idea de si realmente la modernidad ha forjado las pesadillas a las que nos enfrentamos o si esa modernidad puede ser también un proyecto para seguir adelante en el tiempo y que lo que fueron unas ideas determinadas puedan verse cristalizadas en el presente. Y el futuro ya está aquí. Ese tercer gran capítulo lo que hace es analizar y recoger propuestas de artistas y de colectivos que nos proponen nuevas formas de actuación, sea en el intercambio económico, sea en las relaciones que establecemos entre unos y otros, sea en cómo afrontamos los distintos aspectos de la educación, el trabajo, la economía, etc. Carolina Caicedoren obrak harreman estua du haren bizitza eta esperientziekin, bai betiko nomada izatearekin edo berak nahiago duen moduan munduko hainbat herrialdetan zeharreko migratzaile izatearekin. Garatzen duen praktika erantzun bata, munduko biztanleriako talde izugarri handiei kapitalismoak ezartzen dizkien baldintzatzaile eta murrizketen aurrean, eta gizabanakoen eta komunitateen arteko harremana eraldatzeko dinamikatzat ikusten du arteekintza. Day-to-day biziraupen pertsonaleko proiektu bat izan zen, 2002 eta 2009 bitartean garatua, besteak beste Viena, New York, Berlin, Los Angeles eta Londresen. Horietan zerbitzu trukera mugatzen baitzuen bere lan jarduera, bai bizi izateko ezinbesteko gauzak, bai behar ez diren objektu edo ondasunak sartu zorretan. Erakusketa honetan berriz, bere argitalpen bat eskaintzen du, nahi duen bisitariak utz dezakeen liburu baten trukean. Erakusketa areto honetan, eta lehenago zea zen eta Musaken jasotako liburuak Saharar herriari bidaliko zaizkio, artistaren borondatea aintzat hartuta. Morik gabeko truke kolektiboak elkartasuna eta iraunkortasuna sustatzen ditu, kontsumo kolaboratzailearen bidez. Eta hala, kolektibo horrek hiritar komunitate bat sortzeko lanean dabil, truke, opari eta bigarren eskuko objektuen salerosketaren bidez gaur egungo kontsumo ohiturak aldatu nahi dituztenei zuzenduta. Norabide horretan, baita ere, elkartasuneko ekonomiaren esparruan diharduten Euskal Herriko elkarteen web orriak bisitatzeko aukera ematen da. Ekosistema urbanok pedagogia esperimentalen laborategia den Fundación Reggio Children Centro Loris Malaguchi deiturako egindako proiektuak espazio malgu eta eraldagarrien diseinu bat planteatzen du. Horretan ikasleak protagonista dira, duten partaidetzak eragiten baitu funtzionamendu orokorra. Diseinu bioklimatikoak energia kontsumoa eta ingurumenaren gaineko eragina murriztea ahalbidetzen du, eta ikasleak ere inplikatzen ditu, bere ganatzen duen eginkizun ezitzaileaz.
Zemos laurogeita mezortzi taldeak, hezkuntza, komunikazioa eta ikusizko sorkuntza ikertzen eta horiekin lotutako edukiak programatzen eta produzitzen ditu. Egiten duen proposamenak, artistek kultura aske eta unibertsalarekin duten konpromisoa planteatzen du, artearen mundua gobernatzen duten hierarkia bihurrizko sistema oso bat malgutzeko lehen pausoetakotzat. Sistema horretan ezinbestekoa baita sorkuntza babestea eta partekatzea. Horren bestez, lan kolektiboak produkzioaren kontzepzio berri baten, autore nozio berraztertu baten, subjektibotasunaren kontzeptu malgu baten eta intelektualki aktiboa den sare baten oinarrizko elementutzat, zalantzan jartzen du egungo gizarteak sustatzen duen logika individualista. Peter Coffinek mikronazioen gaiarekiko duen interesa 2000ko urtean hasi zen. Bere nazio independentea martxan jarri eta mundu osoan zehar antzeko proiektuei buruzko informazioa biltzen hasi zenean. Estatu subirano independienteen sorrera aldarrikatu duten banakako ekimenak izan baitaitezke, edo gizarte txikienak, edo ta sezesio mugimenduak, edo nazio estatuak. Horietako batzuek euskarri dituzten ideien sustraiak izaera utopikoko pentsamendu sistemetan daude, eta 19. Menderaino, are lehenagoraino, egiten dute atzera. Stefanos Sipopoulos artista txekiarrak artxibo handi bat sortu du, eta horretan monetari eta trukeari buruzko informazioak biltzen ditu, eta diruaren erabilera iraultzeko asmoz hainbat herrialdetan eta garai desberdinetan garatutako esperientziak. Historian zehar moneta gisa erabili den objektu sortan murgiltzen da, moneta ofiziala erabiltzen ez duten truke sistemetan eta komunitateek, estatu eta herrialdeetatik modu independiente batez, bere moneta propioak sortu dituzten moduetan, eta jaso egiten ditu, alaber, kolektibo askok elkar trukea eta trukea erabiltzen duten modua, ekintza horietan bere esangura eta helburu propioak txertatzen baitituzte. Ana Morenok, bere lanean, aztertu egiten du arteak politika, aktivismo, demokrazia edo eskubide zibilekin duen harremana, edota praktika artistikoek aldaketa sozialerako tresnatzat betetzen duten papera. Bere bideoinstalazioan, antzerki lan bat erakusten du. Honetako istorioa bost pertsonaiaren inguruan osatzen da. Denak artistak dira,
eta jarrera desberdinak ordezkatzen dituzte. Eta irian izandako uholdeak direla eta hainbat objektu erreskatatu eta gaur egungo arteko museo bateko azkeneko solairuan babesten dira. Erakusten dituzten jarrerek, konpromiso sozial eta politikoak hartzeari uko egitea aipatzen digute. Moreno artearen mundu osora zabaltzen du pasibotasun hori eta kulturara aplikatutako ekonomizismoa azpimarratzen du, lan artistikoaren izaera prekarioarekin batera. Aldi berean, artistarentzako portu seguru gisako museo instituzioa zalantzan jartzen du, eta horrek mundu errealarekiko eta honetako arazoekiko konexiorik ez izatea aipatzen du alaber. Mika Tanila, finlandiarraren bideoaren mamia, 50 urteetan diseinatutako etxe eredu bat da, itxura futurista eta usleko bat, merkea eta eraikitzeko erraz bat. Izan ere, horrek bildu egiten zuen urte haien ezaugarri izandako aurrerapen, kostu baxuko ongizate eta etorkizunarekiko fede espiritua. Etxe horietako oso gutxi egin zituzten, baina porrot komertziala gertatu arren, gauzatu zen utopia baten adibide arraskatatsutzat igaro dira diseinuaren historiara. Teler Bokalenan eta Oliver Kochtakalenan artistek The Making of Utopia bideoan Australian diren lau komunitate aztertzen dituzte. Horien filosofiak kombinatu egiten ditu eskola zaharreko komuna hippien ezaugarriak eta ekoerriska autoiraunkorren eredu berriak. Eskala txikian, partaidetzazko kontsentsuan oinarritutako demokrazia formen bideragarritasuna erakusten dute. Forma horiek sistematikat existitzeko modu alternatiboen garapean lortutako arrakastarekin batera. I'm glad I'm able to contribute. David Diaok, bere pinturaren bidez, bere ganatu egiten ditu utopia arrazionalistak gorpuztu zituzten arkitektoek, esaterako Philip Johnsonek, sortutako espazioak, hain zuzen modernitateari buruzko kartografia sorta bat osatzearren, eta horien gainean bere kontraesanak adierazten ditu, bere ziurtasunetako asko eta askoren hauskortasunarekin batera. Alan Tanez zine zuzendariak Invila Chandigar izeneko dokumentalean kontatu egiten ditu Le Corbusierrek Indiako Punjab provintziako hiriburu berri izan behar zuena eraiki behar zuelarik izandako gertaera eta pasadizoak. Tanerrek, bere irudiez eta John Berger idazlearen aipamenez, saiakera zorrotz bat eraikitzen du. Hiri baten plangintzak bertako biztanleen aurrerapen kultural eta sozioekonomikoan egin dezakeen ekarpenaren inguruan. Gaur egun, Chandigar, India osoko alfabetizazio indize handieneko hirietako bat da. Dionisio Gonzalezen argazki manipulatuek, bere aldetik, modu digitalean berreraikitzen dituzte Le Corbusierrek Chandigarren gauzatzerik izan ez zuen eraikinetako batzuk, beste elkarbizitza eredu batzuk sortu nahi zituzten proiektu batzuk ahanzturatik berreskuratzeko asmoz. Duot, Lakaton eta Vassal arkitekto taldeari dagokionez, duela gutxi Parisen gauzatutako obra bat erakusten da. Horretan, egoera txarrean zeuden etxe bizitza eraikin batzuk eraitsi behar zituztelarik. Arkitektoek zertutako esku hartzeak erakutsi zuen ezen inbertsio askoz txikiago batekin eraikinak eraldatu egin zitezkeela. Proiektu hori, birgaitze eta iraunkortasun eredu paradigmatikoa bilakatu da. Jona Friedman, arkitekto errumaniar veteranoak, korpus teoriko garrantzitsu bat garatu du.
Horretan, bere erabilerez ez, baizik eta bere aukera kolektibo ez definitzen den hiri mota bat proposatzen du, lurzoruaren inguruko espekulazioaren, zerbitzu publikoen narriaduraren edo herritarren eskubideak eliteen onura ekonomikoen aurrean desagertzearen kontra agertu zera bat. The Temple Crew kolektibo bata, 100 kolaboratzaile izan ditu, eta burua David West, Kalifornia 1945, eskultore iparamerikarra da. Kolektibo honen lana arte publikoko instalazioak eta egiturak egitea da, galkorrak gehienetan, eta horien helburua gogoetarako, ospakizunerako edo oroitzapenerako lekuak sortzea izaten da, komunitate eta harmonia espiritu bat sustatzearen. Obra nagusienen artean, Burning Man jaialdirako eraikitako tenpluak daude. Black Rockeko basamortuko, Nevada, Amerikako Estatu Batuak, topaketa hori urtero izaten da. Iraileko lehen astean, eta 1980-az geroztik, Black Rock City hiria altzatzen duten 50.000 pertsona baino gehiago elkartu ohi dira. Hiri hori jada ospetsu eginda, bere antolaketa maila altuagatik eta urtero desagertu eta urrengo urtean berriz sortzeagatik. Autogestio ekimen horren premisetako bat, konpromiso ekologiko handia da. Eta energia berriztagarriak erabiltzen ditu, ingurumenean eragin negatiborik izatea saihesteko. Common Knowledge obran, liburu horrien artean prentsatutako landare eta lore sorta bat bildu du Sarah Brownek. Arrazoi sentimentalak eta arteko pertsona askok noizbait egindako zerbait da hori. Brownentzat, landareak gorde dituzten liburuetan beretan datza interesa. Tradizionalki emakumezkoenak izandako lanbideak jorratzen dituzten testuetatik, pentsamendu utopikoari zein lan edo politika harremanei buruzko testuetaraino, interes intelektual zein pertsonalen indize edo aurkibide baten adierazgarri. Utopian Studiesek utopiaren azterketaren eta praktikaren inguruan elkartutako mikrokomunitate akademiko batekin lotutako irudien artxibo bat erakusten du. Mona Batamanu errumaniarrak eta Florin Tudor suitzarrak elkarrekin egiten duten lan 2000ko urteaz geroztik. Europa ekialdeko herrialdeetan komunismoak utzitako legatu traumatikoa aztertzen duten multimedia lan, events eta bideo pila batean. Batez ere Txautxeskuren ondotiko Errumania dute langai eta Soviet Batasunaren mendean egondako erregimenetatik bizirik diren ondarretan jartzen dute askotan arreta. Appointment with History lanaren sorburua Basilean ikusi zuten manifestazio antikapitalista batean dago. Izan ere, simbolo, intsignia eta banderetan Errumania sozialistan izaten zirenak ekarri zizkien gogora. Horretatik abiaturik, utopia zaharrentzako simbolo eta esangura berriak bilatzen hasi ziren, herrialdeen historiako une desberdinetan ideologia desberdinak lotzen dituzten irudiak baliatuta. Egiten dituzten kuadro txikiek, Siriako gerra zibileko sarraskien kontrako adierazpenak jaso ditzakete. Madrilgo Plaza Mayorreko suminduen manifestazioak edota etorkin afrikarrak Lampedusako uartera iristea. Estamos aquí por otras cosas, pensar en lo que queremos transmitir. Amabosteme archiboa. Batzuentzat, amabosteme deitua une bateko leherketa bat izan zen.
Alabaina, oinarri asamblearioko mugimendu bilakatu zen, oso sofistikatua gainera antolaketa aldetik, eta horretan internetek eta sare sozialek eginkizun erabakigarria bete dute. 15 emeri lotutako kolektiboak, plataformak eta taldeak iaia sektore guztietan dagoen 100 osatu dute. 100 artxibo bat eta ez dira mugatzen protestak artikulatzera. Irakaskuntza, osasun, ekologia, kaleratze eta abarretan, proposizio politikak ere garatzen baitituzte. Hemen, 15 emek erabilitako materialak erakusten dira, haren artxibo zabalekoak, alanola kartelak, banderak, testuak, marrazkiak, garatu eta garatzen ari diren errebindikazio eta borroka sorta zabalaren erakusgarri. Venir la policía a pedirnos que desmontemos la carpa. No tenemos permiso, podemos seguir aquí. Film honetan, herritarren haserrea piztu zen hiru estenatoki dokumentatzen ditu Espainian finkatutako Cecilia Barriga zinegile txiletarrak. Madril, 2011ko maiatza, 15M izena eman zitzaien protestetan zehar. New York, Occupy Wall Street garatu zen egunetan. Eta Txileko Santiago, Toma el Colegio mugimenduak, irakaskuntza ertainetako ikasleek osatuak, 2012ko 7 hilabetetan zehar hainbat zentro okupatu zituenean. Batzuentzat, instant horiek bakar-bakarrik une bateko irakinaldi bat irudikatzen dute, errebeldia pizte labur bat, eraldaketa efektiboetan zail zehaztekoa bera. Beste askorentzat, baina, sistema modu positibo batean igatuko duten mikroaldaketak bultzatzeko gai den 100 baten sorrera dakarte horiek. Cecilia Barrigaren asmoa da gizabanakoek gara ditzaketen autoantolaketa eta kooperazio prozesuak jasotzea eta erakustea. Horiek metatzea ahalbidetzen duten irakaskuntza eta esperientziekin batera. Lan honek denbora ekoizten besteak beste dauka izena, 2011 urtean egin genuen, eta klasen aitonaren hobia hartzen dugu abia puntutzat, hasi zuena jubilatu zenean. Fabrika batean lan egin eta gero, bere fabrika txikia sortu zuen etxean, torno batekin edo gurrezko torno batekin objektuak sortzen. Guk egin genuena izan zen, objektu horren azterketa arkeologiko bat isaixe, ikusten edo aztertzen ean nun eguesan momentu horretan bere familiakidien eta lagunen etxietan. Orduan, hartu genduzan objektu guzti horrek, topatu genduzan objektu guzti horrek, eta gainera argazkisek atara gehuntzen zen, topau genduzan lekuetan, etxietan. Bueno, hay un lado muy performativo en nuestra investigación también. Hemos encontrado el torno original en que trabajaba mi abuelo y nos hemos puesto detrás de ello para aprender a tornear madera. Y entonces, los objetos que hemos encontrado en las casas de los hijos de mi abuelo, que están expuestos en la exposición, en la instalación, están soportados por pies que hemos hecho durante 2 meses. Lo que nos interesaba no era tanto el producto final, sino el proceso a aprender. Hemos hecho una numeración de cada pie, comenzando desde 1 hasta más o menos 50, y se puede ver que poco a poco se va mejorando el proceso de hacerlo.